Eskerrik asko, hemen egoteagatik. Moltes gràcies a Luis Carralàs por venir acá y muchas gracias a los que no sabéis euskera y vais a aguantar todo esto aquí esta tarde ahora, también eskerrik asko. Venía en el coche con unos amigos y les venía preguntando ia nonor, noizbait, egon baden poesia liburu baten aurkezpenean. Eta danak esan dugu ezetz, inoiz ez, ez garela egon, niretzako ere bai da lehen aldia poesia liburu baten aurkezpenean nagoena, ez? Eta komentatzen genuen, poesiaren mundua zer dakan, ez da? Nolatan gu bizitza azaltzerakoan eta gure sentimentuak azaltzerakoan, nola gehienetan erabiltzen ditugun metaforak, erabiltzen ditugun konparazioak, modu horretan azaltzen dugu bizitza, eta nola gero bizitza hain poesia gutxiarekin jokatzen dugun, ez? Ziskuk esaten zuen, Izaro, askotan daukagu kontutan bizitza poema bat dela, eta ez aldiz bizitza poesiaren bidez jokatu behar dela, bai? Eta hor egon gara honen inguruan hitz egiten. Eta gure galdera zeuden asko da, zer da poesia, ez da? Betiko galdera, zer da poesia? Eta hor, erantzun bat orokorra ez dago, bakoitzaren arabera, horren arabera egiten dugu zer dan. Niri asko gustatzen zait Letek esaten duela poesia dala, ezinezkoa saiatu esaten, ez da? Eta gero badago hor beste poetisa bat, Dolores Castro, mexikanoa, esaten dauela berak, poesia dela mundua ikusteko modu maitakor bat, bai? Eta ni bi ertz horietan edo bi ardatz horietan kokatzen dut nire poesia. Alde batetik mundua ikusteko era bat, eta mundu horretan garrantzi asko dauka nire nortasuna, niri andra eta euskalduna egokitu zitzaidan, eta horren arabera mundua ikusteko era bat agertzen da, eta aldi berean bizitzarekiko begirada bat, ezta? Eta nola bizitzan gizakia gara danok, bai euskalduna, bai andra, bai gizona eta delakoa izanik, ez? Eta orduan bi ardatz horietan gehien bat lotu dut nire poesia, bai? Baina uste dut, azaltzeko hoberena izango dela poesia irakurri, bale? Eta orduan egingo dudana da pixkatu bat zuekin konpartitu poema batzuk. Nik idatzitako poema batzuk zuekin konpartitu, bai? Liburua Maria Ametsetan bi haikuekin hasten da. Eta haiku horietan dago pixkatxo bat bi begirada hauek, ez? Batetik munduaren begirada eta bestea bizitzarena. Lehenengo haikua gazteleraz utzi dut, baina berez frantsesez da. Bai? Baina utzi dut gazteleraz uste dudalako bestela ez dugula ulertuko. Gazteleraz igual hobeto ulertuko dugunik. Eta orduan haikuak irakurriko ditut eta gero poesia batzuk konpartiko dizkizuet. Bale? <clears throat> Un país de manzanas. Sus mujeres solo comen manzanas. No beben más que jugo de manzanas y en cualquier ocasión están dispuestas a morder la manzana de la transgresión, pasando por encima de la condena de Dios y franqueando la prohibición de nuestro primer padre. Son Evas que seducen voluntariamente a los hijos de Adán y, desnudas en la cabeza, viven en las montañas en absoluta libertad e ingenuidad, como lo hacía Eva en el paraíso terrenal. Biel Ansje, Tratado de Brujería Vasca, 1612. Eta izan nintekeen oro, banaiz, une edo lekuren batean. Jone Gorostarza. Liburu hau, Maria Ametsetan bidelagun izan zaituden guztiei, eskaini nahi dizuet. Guztiei eta bakoitzari. Eskerrik asko. Bai? Amamaren berbak. Igo, bai, igo, hegal egin lasaitasunez. Orduan konturatuko zara, orduan ikusiko duzu. Altuerak ez dauka garrantzirik, ez dago altueran erantzuna. Zabaltasunean dago gakoa, zeru ertzean. Argia. Emakume jaio nintzelako, ilargi hazi nintzen. Argi zuria, gaueko argia. Lurraren boterea eman zidaten, bizitza emateko aukera, erditu, sortu hiltzeko. Bizitzak zabalkatzen, txakun, txan, txakun. Entzun gaitzazuen, izateko, bizirik irauteko, bortxa ez gaitzaten. Emakume jaio nintzelako, ilargi hazi nintzen. Argia beti presente, hori omen da izutzen duena. Hiztegia. Antropologoek ere badiote, orain baskoak garela, hasiera batean basokoak ginelako. Gure arbasoak basotik etorritakoak ziren. Baserria basoko herria zen. Ignacio Ayestarán. Hiztegia, bihotza, bi hots, begia, bere egia, onartu, On hartu. Eztabaida ez eta bai da. Harremana hartu eta eman. Maitemina, maitea eta mina. Aieneak, ai asko. Sorgin, sortu eta egin. Arerioa, har eria. Osasuna, osotasuna. Bat batean, bat izaten. Atsegin, ats egin. Haserrea, hats errea. Eroa, eria. Zoroa, zoria. Gizona, gizaki oro, gizaki ona. Emakumea, gizaki oro, emeen umea. Emeki, emeen erara. Gizartea, gizakien artekoa. Sagarra jan dezagun. Ei Adan, ilargia hain gona jantzi nahi duzu? Izatearen bide zendretatik desbideratzeko prest? Igarriezinak deszifratu, emakumearen bihurgunetan habia duen sugea topatu. Ez zaitez izutu gizona, sagarra jan dezagun. Adan zer duzu? Ikara zure gorputzean igarri daiteke, beldurra zure kopetan. Lasai maitia, kosk egin. Deseraikuntzaren zingiraren bertigoa dastatu. Mente patriarkalaren armiarma sare astuna askatu. Konturatu zaitez, bai, pribilegioak. Alboan egoteak ez du esan nahi elkarrekin gaudenik. Bertikaltasunak kolonizatu gaitu, dikotomiaren sarraskia. Zu goian, ni behean. Konpetentziaren menpekotasuna onartu. Maitia ez duzu galtzen, guztiz kontrakoa, nik irabazten badut, zuk irabazten duzu. Jan dezagun sagarra maitia, une gorena frogatu. Izatearen enigmetan sartzeko desagertu behar gara. Kontuz Adan, ez erori pekatu originalaren tranpan, ez dugu ezer txarrik egiten, jainko gaizto eta kupidegaberik ez da existitzen. Azpijokoa besterik ez da. Hozka egin, dena ondo dago, ausartu zaitez, sagarra jan dezagun maitia. Besarkada. Besarkadaren ordua heldu da, dio barkamen jaunak. Ez dut entzuten, ez dut jaramonik egiten, ez dut sentitzen, dio ezin ikusi andreak. Ez naiz bizi, ez dut abesten, ez dut lorik egiten, dio mina jaunak. Ezin dut, gorrotatzen zaitut, txistua botatzen dizut, dio amorru andreak. Ez dut pentsatzen, ez dut irakurtzen, nik ez dakit ezer, dio ezjakintasun jaunak. Ez datorkit ondo, guzti hau komeni zait, dio botere andreak. Argi izpi. Badakit hegan egingo dudala, lasterka nabil gauean, gainetik egiten dut jauzi minik ez egiteko. Nire ero atorraz egiten dut lo gauez, hegan egiteko. Jorge Oteiza. Elkar laguntzan jaiotako adiskidetasunak mugagabeko infinitua erein du. Eguzki lorearen babesean, izatearen sorkuntzan, irazeki den harremana, margolariaren paleta balitz, itsas gora, itsas behera, une oroko argia mugimendua sortzen. Bizitzaren hegoak, ausardia eta erabakia, naturaren baitan bidaide diren moduan, libre bizi gara gu, ahoskatu ezin den egian, izendatu daitekeena egia ez dela dakigulako, taoatzen betiko. Orainaldia. Jokatu dezakegun egi bakarra orainaldia da. Bihar ez da existitzen. Beldurrak asmatu zuen etorkizuna. Gezur ederra orainaldia ahazteko. Gero gerokoak esaten du esaera zahar batek. Gaur gaurkoa eta atzo han geratu zan. Orainaldia, orain, mo, men, tu, a, u, da, balio duena. Baina egiazki zaila orainaldiarekin bakarrik bizitzea, bakarrik bizitzea. Zapla, orain? Gauaren hegaletan. Irrintzi dorretik tripi bidaiak irudikatzen. Zer da maitasuna? Ekintza zuzena maskotak baitu. Gure leloa, estresa baduzu, katetik tira egizu. Iruñako udaberriak maite ditut. Elkarrekiko laguntzaren abiapuntuak, tairik gabeko guneak zizelkatu ditu. Bestea onartzeko segurtasun espazioak, bestea aitortuz, bestea izateko aukera errazten. Bizitzaren ekintzarik ausartena norbera izatea da. Aukera hori gorpuzteko sostengurako mugarriak derrigorrezkoak dira. It's not easy, my friends. Eskerrak Mariri aurkitu zintuztedala, gauaren hegaletan. Euria. Eta nor zara zu? Leunki erortzen zen zaparradari esan nion. Eta gauza arraroa, horrela itzultzen dudan erantzuna eman zidan. Lurreko olerkia naiz, <clears throat> euriaren ahotsak esan zuen. Walt Whitman. Euria, min malkoak, etsipen malkoak, tristura. Hemen euria aterik gabe ari da. Zeruak bere sentimenduak adierazten ditu eta zabaltzen ditu. Gure gainean, mendien gainean, basoen gainean. Eta lur eder honek mina bere gain hartzen du, xurgatzen du, irensten du, gure paisaiak margozteko. Berde, beti berde. Amaren lurra. Har ezazu alaba lur apur bat. Sentitu zure eskuetan, zure aurpegia lohitu, lur heze, goxo eta bigun honegaz. Jabetzen zara, hau zure lurra da, zure ama, gure amama, gure esentzia. Lur honen barnean gure jakintasuna dago, gure galderak eta gure beldurrak, bidea egiteko harriak, gure historia, gure oroimenak, etorkizuna sortzeko haziak, betiko ezaguera eta betirako giltza. Ama lurra maitea, gure izarrera, gu garena, izandakoa, izango garena. Arestik esaten zuen, nire aitaren etxea zutik jarraituko du, baina lur barik ez dago etxerik. Berria. Oihanaren zukua edan dut. Dimentsio berriak nire kosmo ikuskeran. Heriotza eta jaiotza antonimoak dira. Bizitza etengabeko kontzientzian bizi da. Kadentzia kosmikoaren gogobetasuna esperimentatu dut. Unibertsoak maite gaitu, topikoa eta gainera egia da. Zoriontasuna, bakea, oreka, deskribatu ezin den egoera, fisika kuantikaren muina. Nire nortasuna hori da, nortasun bat. Berez ez naizen hori naiz, baina hori barik, banaiz. Behintzat zure irriak leku berberean jarraitzen du. Tximeletei segika. Bizitza heldu da eta zure begiak ditu, Joseba Sarrionandia. Goiz heldu zinen, loalditik atera ninduzun, zure besarkada Morfeorena baino sakonagoa eta ederragoa zela sinestarazi zenidan. Arima eman nizun, nire bizi oinaztura alegia. Eta hemen nauzu, mundua zeharkatzen, zeru berriak ezagutzen, jira eta bira, tximeletei segika. Eta daborduko ezin gelditu, ez dut eserlekurik topatzen, atsedenik ez dago. Eta banoa, ametsez, liluraz, sinismenez, apaindua. Zure presentziaren eta usaiaren jarraitzailea bilakatu naiz. Ezin beste modu batean bizi. Eta batzutan larritasuna ikara aurpegiaz mozorrotzen da. Eredu barik bizitzeko ikara, arau barik, modu barik, normatibismoa hankatuz. Nire erlijioa bihurtu zara, nire elikagaia, nire zena, eta ez naiz damutzen, are gehiago, aldi bakoitzean berresten naiz. Hau da bidea, bizitza xurgatu, maitasunez mozkortu, probatu, ikertu, miatu, zergaitik, zertarako, utopia maitia, ze ederra eta latza zaren, berezko sorkuntza bezalakotsua. Lagunak. Hautatutako familia, bizitzaren bedeinkapena, segurtasunezko gotorlekua, konfiantzaren helburua, tristuraren aterpea, beldurrak uxatzeko lekua, norberaren ispilua, egia ezagutzeko gakoa, arima elikatzeko sostengua, haserrea baretzeko giltza, zalantzen kriseilua, berrindartzeko misterioa, alaitasunaren etxea, maitasunaren aberria. Maparik gabeko nortasuna. Andra eta euskalduna egokitu zitzaidan mundua ulertzeko kodigoetan. Beraz mapetan ez naiz agertzen, eta nire ama hizkuntza aitormenik gabe bizi da mundua ulertzeko kodigoetan. Mundua ulertzeko kodigoetan, zurea ez den pasaporte batekin bidaiatzen duzu. Muga artifizialak zeharkatzen dituzu zure hizkuntzaren lurraldean. Mundua ulertzeko kodigoetan, nire nortasuna naziotasunarekin lotzen da. Herritartasun astuna, mexikarra, italiarra, ingelesa, espainola esaterakoan, inork ez du galdetzen nazionalista zara? Mundua ulertzeko kodigoetan. Eta aldi berean, mundua ulertzeko kodigoetan, aldarrikapen bat bilakatzen da nire nortasuna. Subalternitatea aldatzeko oihua nire nortasuna mundua ulertzeko kodigoetan. Ibiltaria. Zenbat bide ibili behar dira heltzeko? Zenbat zidor igaro behar dira sentitzeko? Zenbat iturrietatik edan behar dut? Zenbat fruitu dastatu behar ditut? Zein izango da muge unibertsal moduan laztanduko dudan hurrengoko azala? Non dago labirintoaren irteera? Existitzen da? Bada, badago. Iparraldeko udazkeneko arratsalde honetan galderak okatzen ditut. Formaz beteta eta edukiz hustuta dauden hitzak okatzen ditut. Forma ez ote da kanpoko edukia? Nire ikusmenak ez ote du forma sortzen? Ikusten ez duten begiak ditut, entzuten ez duten belarriak. Gaurko ibaiaren odol jarioa sentitzen dute soilik. Nire obarioek uru egiten dute. Ibili eta galderak jaulki, bizitzaren zirrikituetatik iragan, itzulera puntu berdinera heltzeko, beste bat izanik, berbera izan da. Momentu hau, une zintzoak berba egiten du, hortik hitz egiten dut zurekin. Maite zaitut eta beldurrak momentu honen jabe naizelako bakarrik eta psst, igaro da. Amerika zaharrari galdezka. América, no invoco tu nombre en vano. <clears throat> Norekin lotu da lorearen hitza? Non dago ezkutatuta? Begi itsuek ez dakite begiratzen, ahoa zigilatu zuten bihotza ixterakoan. Non geratu da gizakiaren esentzia? Non dago gordeta? Dentrito no más, baina kanpoan egonik ezinezkoa da aurkitzea. Non geratu da maitasuna? Ostenduta ere bai? Maitasunak hegan egiten du neska, ez dago, usaindu behar da, besterik ez. Eta azkenengoa, irakurriko dutzuet oraingoan. Telefono deiaren zai. Txirrin, txirrin, pil, pil, pul, pul. Duda muda, uzkur muzkur, jau, txipi tapa, klik, klak, dar, dar, turrut, kak, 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 tu, tu, ejen, bai, afa, nir, nir, txor, txor, atxiz, zintz, zintz, izkirimiri, blaust, zazkinaski, agur, agur. Listo, eskerrik asko danoi, eh? Mila esker.